Eguerdian atxan dizetorrak. Eldu daudie. Eldu die Santa Mañak. Eldu da gaztegune. Jaixek disfrutau eta ondo pasetako gonbidapena egiten dugu gazte asanbladatik. Beti errespetuen eta elkarlanien oinarritute. Oingo egunetan, otxandixo kolorez eta ilusioz beteko. Danuk merezi dugulako Santa Mañetaz gozatzie. Gora gaztiek! Gora! Gora otxandixo! Gora! Aia ba! Be, itxan... Bueno, ez... Ay.